Zea besti aukeratu duzu bukaeran jartzeko? Ba ezakit, egon nahi zalantzen, baina pentsatzen. Zuretzat, aintzinako euskal gizartean zer garrantzia izan du emakumeak? Nik euskal emakumeaz dudan ideia liburuetan, irudietan hartutakoa da. Beraz, ideia hau prefabrikatua da, nolabait erromantiko. Berea, nik aintzinako gizartea ikusten dut etxez osatua. Eta etxea etzen bizitokia bakarrik, baita ere lantokia. Baina uste dut, aintzineko gizarte hortan, ez zutela emazten eta gizonen artean orai den kompetentzia. Diru kontune, emakumek erabiltzen zuen nire denboran dirue. Amonak, txeko Andrek. Etxe bakoitzean bizi zirenen artean, klasek bazien, atxuna monak, esate baterako, zien erabakiak hartzen zituenak. Gero, senarremazte gaztek, ok, gehiago nekazaritzako lanetan aitzen zien, amona etxeko lanetan utziaz. Eta gero, soltero gelditutakoak, osaba izebak, hauek bestekiko mendetasun bat zeramaten. Eta klase hauetako bakoitzean, nik emakumea gutxienez gizonaren pareko ikusten dut. Eta hori ageri da hitz egiteko molduan ere. Etxemplu bat, hiri egeten balin badut, hartzan hori, egan nahi din, hiria dela. Eta gizon bati erten balin badut ber gauza egan nahi diot, to. Onerako edo txarrerako, agintzean edo mendetasunen, baina biak paretsuan. Eta hori eakusten din, gizonen eta emazten erregimena desberdina zela, baina osoa bakotxarren dako. Batzuk, kaskailu etzuk izaten ziren, erabiltzen zuenak berak, baina nire ustez emakumeek eio. Nire ustez, antzinako gizon eta emakumeen artean berdintasuna egon da. Gaur egun, zure ustez, Euskal Herrian emakumeak eragina galdu du ala irabazi du? Galdu du, gutxienez hirietan. Galdu ez, irabazire asko ez. Gaurko Euskadi edo Euskal Herria ez da emazterena, gizonena da, gizonentzat egina.
Galdu egin duela. Lana ordainduak askatasuna eman dio, baina gizartean indarra eragina galdu egin du. Zuk zer gordeko zenuke zure bilobentzat? Zer gordeko zenuke aintzinako euskal emakumeaz? Euskara. Ni gordeko nuke bere independentzia zentzua. Eta galdutako borrokaz zer? Zer esaten didazu? Uste dut, emaztek ez dutela eman borrokak eman diozkate berari. Eta hortan bere terrenua, bere tokia pixkanaka galdu du. Eta ordean, sukaldetik, joan da atzerako sukalde zikin baterat, apesa, altarrean den bezala, igortzen du xerora San Kristian. Eta San Kristitik ez da milagroik egiten ahal. Bakarrik beharrezko lanak, gordezko lanak. Hortan gira nik uste, xerortu. Eta zuri zer ez zaizu gustatzen gaur egungo euskal emakumeaz? Nik ez nuke gordeko etxearekiko duen lotura. Gehiegi iduritzen zait. Ezin dut imaginatu euskal andre bat gizona baino gutxiago dela esaten.